Kaixo guztioi eta ongi etorri beste behin ere aktualitate sorasaldira. Gaurkoan, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan zentratuko gara batik bat, 3 lurralde horietako gai esanguratsuenei buruz hitz egiteko. Eta horretarako, Hamaikako platoan daukagun Nerea Kortajarena, EH Bilduko programa idazkaria eta Gasteizko Legebiltzarrean bozeramailea ere. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Urtebete igaro da jada Legebiltzarra martxan jarri zenetik eta orain arteko jarduna baloratzeko eskatuko dizut lehenik eta behin nolakoa izan da ibilbide hau. Bai, beitu urte honetan nik uste gauza desente ikusteko aukera izan dugula, ez? Egia da gobernu honek izan zuela hasiera bat eta hasiera horretan nik uste badirela bi elementu bere ondorengo ibilbidea markatzen dutenak, batetik da hipoteka handiekin jaiotzen den gobernu bat, aurreko jardunaren ondorioak edo aurreko gobernuak utzitako hipoteka kudeatu beharra, eta nik uste oso agerian geratu zela orain urtebete eman ziren hauteskundeetan, horiek hipoteke zirela eta horiek nolabait horiei buelta eman beharra zegoela, eta bestetik niretzako badago beste oinarrian ere beste elementu bat, eta da gobernu osatzen duten bi alderdiek aman komunean duten hori dela gobernua osatzea, ez dago ezin irudikatu daiteke bien artean nolabait herri honi eskaintzen dioten edo herri honen zati honi eskainiko dioten proiektu aman komun bat, ez? Eta, hor elkartzen dira, gobernatzeko helburu horrekin biak, baino gero ikusi dugu nola horrek izan dituen ondorioak, ez? Ikusi dugu nola egin den saiakera bat, gobernu honen aldetik egon den maila diskursiboan gutxienez, aurreko gobernuari egindako osoko zuzenketa bat, maila diskursiboan, baina hori ez dugu gero gauza realetan gauzatua ikusi, eta ikusi dugu baita ere nola, oinarrian proiektu aman komun bat edo herri honi eskaintzeko proiektu aman komun hori ez izateak agerian utzi ditu urte osoan zehar estrategikoak diren gaietan izugarrizko desadostasunak, ez? Eta gainera, esango nuke fase honetan edo urte honetan bereziki publikoak izan diren desadostasunak izan direla, ez? Horren ondorioz, ikusi dugu izan dela gobernu bat beharra handia izan duena egiten duenaren plantak egiteko, iragarpen asko egin dira, etengabean hori ikusi dugu nola iragarpenak egiteko beharra zegoen, baina oinarrian urtebete pasata gero ikusten duguna da, ez dagoela nahiko sustantzia politikorik edo oinarri politiko sendorik, eta gobernu hau ez dela ematen ari herri honek aurrera begira dituen erronka horiek eskatzen duten tamaina, ez? Horren aurrean ikusi duguna da, urtebete honetan baita ere badagoela oposizio bat, arduratsu aritu dena, oso ondo irakurtzen ari dena momentu politikoa eta aurrera begira ditugun erronkak, eta esango nuke haratago oso ondo irakurtzen ari dena baita ere, erronka bioi heltzeko beste gobernantza eredu bat behar dugula, elkarlanetik abiatu behar ditugula eta heldu behar dugula erronka horiei, eta ikusi dugu nola etengabean proposamena jarri ditugu mahai gainean, egingarriak ziren proposamenak, eta nolabait erakutsi dugu baita ere alternatiba bat badagola, reala dena eta egingarria dena. Beste inguru eta kontekstu ekonomiko politiko batzuetan barkatu, Espainian eta Madrilgo Kongresuan kasu polarizazioa eta tentsio politikoa gero eta ohikoagoak dira. Pasaden astean Peio Otxandianok hemen beste kultura politikoa dagoela adierazi zuen, beraz, polarizazio hori euskal gizartera ez dela horren beste iritsi esan daiteke edo beste modu batera iritsi dela agian? Nik uste dut Madrilera begiratzen dezunean oso argi geratzen dela hau ez dela Espainia, eta politika egiteko eta segurazki politikan egoteko ere modu desberdinak ditugula, ez? Ulertzen dugula politika beste era batean, eta batek kongresuko irudik ikusten baldin baditu, edo Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako legebiltzarreko jarduna ikusten baldin badu, diferentziak agerikoak dira, ez? Baina nik badut nolabait kezka bat horren inguruan, edo kezka baino uste dut positiboa den hori baliatu egin behar dugula, ez? Elementu diferentzial hori nabarmena da, agerikoa da, bisuala da, baina kapazak izan beharko genuke kultura politiko desberdin hori gauza konkretutan gauzatzeko, ez? Eta nik uste dut hori, polarizazio, gehiegizko polarizazio hori, politika espektakulo hori, edo eszenifikazio horiek, ez? Nolabait desafekzio handia sortzen duten
hoietatik edo zarata hoietatik libre egon gaitezke hemen, baino importantea da elementu diferentzial hori politika publiko konkretuetara eramatea. Eta uste dut hori oraindik falta dela, ez? Egia da, dinamika desberdinak ditugu, errespetu askoz handiagoz aritzen gera, baina hori gauzatu beharko litzateke elkarlanerako dinamika berrietan, eta momentuz hori ez dugu ikusi, ez? Astelehen honetan ere, frankismoaren ostean martxan jarritako lehen Eusko Jaurlaritzari omenaldia egin zitzaion, Carlos Garaikoetxea lehendakaria buru zuenari. Zer eskertuko zenioke Jaurlaritza horri edo zer emango zenioke balio gobernu horrek egindako lanari dagokionez? Bueno, nik uste diferentzi Euskal instituzio gintzan konprometitutako gizonak, ze garaian gizonak bakarrik izan ziren personak direla, eta izan zutela gaitasun bat, momentuari erantzuteko eta instituzio gintza horretan konprometitzeko, eta nolabait ondoren egon dudan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan egon duden instituzio gintza horren ezurdura eta elementu importanteak ere egikaritzeko, eta hori importantea da. Eta pixkat perspektiban ikusita, nik gaur faltan botatzen dut segurazki garai horretako gaitasun instituzional hori, ez? Ze batek atzera begira eta esan bezala diferentzi ikusten baldin badu garaian hartutako erabakiak eta nola sortu ziren, ez? Zenbait organismo, izan Osakidetza edo Euskal Telebista, eta horren bueltan ere izan ditzakegu gero horiek izan duten deriba ere aztertu genezake, baina sorrera bera ez, horre egon duzen gaitasun instituzional bat, momentu honetan nik faltan botatzen dudana. Agian ez berdinen artean akordetara iristeko gaitasun handiagoa ikusten gaitasun hori ere izan duzen, baina batez ere ausardia eta ausardia politiko hori eta batez ere hori ez, gaitasun instituzional batzuk egondu ziren, hor zeuden personak eta agerikoak direnak edo ezagunak direnak, baina hoien atzetik ere lanean Jerden Mordoxka egondu zen, instituzio gintza horri ezurdura ematen, ez? Eta gaur egongo egoerari erreparatzen baldin badiogu, nik uste dut gaur egun ere momentu honetan hartzen diren eta hartzen ez diren erabakiek gure etorkizuna baldintzatuko dutela jakinda, hainbat esparrutan nik uste dut behar dugula, ez? Behar dugula gaitasun instituzional hori nolabait aktibatu eta momentu horretan hori nik faltan botatzen dut. Aktualitateko gaietan sartuko gara orain, eta hasteko euskararen inguruan hainbat galdera egin nahi nizkizuke. Pasaden astean enplegu publikoaren legearen erreforma erregistratu zenuten legebiltzarrean, langile publiko guztiak hizkuntza eskakizun maila bera izateko, euskara eta gazteleraz, ezagutza hori izateko. Zein marko juridiko ezarriko luke horrek herritarrok eremu publiko guztietan euskara zartatuak izatearen bide horretan? Nik uste lege proposamen horrek eta asko landutako lege aldaketa proposamen bada aurkeztutakoa, ezartzen duena da lehenik eta behin olako horma bat ezartzen dio, batez ere euskararen kontra bizitzen ari geran oldarraldi hori, ez? Oso agerikoa dena eta oso bortitza izaten ari dena. Nik ez dakit zenbat sententzia izan du diren horren inguruan, baina egia dena da, sententzi herri honetako hizkuntza politika epaitegietatik gauzatzen ari direla edo gauzatzeko asmoa izaten ari direla, ez? Eta orduan zentzu horretan guk uste dugu euskerak bizi duen egoerak behar ditula hainbat erabaki hartu, baino lehenik eta behin oldarraldi honi nolabait planto egiteko eta horma handi bat jartzeko behar dugu aterbe juridiko hori ondo definitu. Eta lege honek, bai Valentzian, bai Galizian eta bai Katalunian egiten denaren bidetik markatzen diguna da, bide bat edo nolabait aterbe hori markatzen digu hizkuntza eskubideak ere berdintasunean gauzatu ahal izateko. Eta legeak markatzen ditu hizkuntza eskakizunak bai euskaraz eta bai gazteleraz,
eta markatzen ditu baita ere, funtzio publikoan ari diren langile horien kasuan, eta euskeraz ez dakitenen horien kasuan, markatzen ditu baita ere ibilbide batzuk, liberalizazio batzuk, markatzen ditu baita ere euskera ikasteko beste aukera batzuk, nolabait, herri honetan dugun egoerari aurre egiteko, oldarraldiari aurre egiteko, baino baita ere herri honetan egunero herritarrok euskaldun bezala administrazioarekin euskeraz aritzeko dugun eskubide hori gauzatzeko, ze gaur-gaurkoz hori ez da gauzatzen ari. Langile publiko guztien euskalduntze prozesu horretan ibilbide bat aipatu duzu. Reforma horretan aurre ikusten duzue, denborak aurre ikusten dituzu, hau da zenbat denbora beharko litzateken azken finean funtzio publikoko langile guzti horiek euskalduntzeko edo maila horretara iristeko? Lege honek duen birtualitatea da markatzen direla oso ibilbide personalizatuak. Bai, orduan, nolabait, funtzio publikoan ari diren langile horiei markatzen zaizki ibilbide personalizatuak hizkuntz eskakizun horiek bete ahal izateko eta baita liberatzeko aukera ere. Beraz, hor, nik uste aukera berdintasun hori ere bermatua dagola zentzu horretan. Pasaden astetan ere Euskara Europako instituzioetan ofizializateko eztabaida mahai gainean jarri izan da, azkenan atzeratu eginda eztabaida hori. Baikorra zara gai honi dagokionez, 2025ean ikusiko dugu Euskara ofizial bihurtzen Europan? Bueno, nik baikor izan nahiko nuke, uste dut importantea dela euskara ofizializatea Europan eta importantea dela hainbat konturengatik, ez? Horrek estatus bat ere ematen diolako hizkuntza berari eta hiztun hori ere, nolabait ere autoestima ikuspuntutik ere ematen digulako pauso bat, ez? Nik uste horrek emango lukela aterbe interesante bat, baina hori bezain interesante eta garrantzitsua da, eskala instituzional guztietan euskerak behar duen jauzi hori emateko beharrezkoak diren planteamenduak egin ahal izatea, ez? Eta Europako ofizialtasuna aldarrikatzen den indar berdinarekin eta determinazio berdinarekin uste dugu eskala instituzional guztietan egin behar dugula ahalegina euskerak jauzi hori eman dezan, ez? Euskalgintzak askotan erabiltzen du rotondaren metafora hori eta uste dut oso egokia dela, ez? Euskara azkenean metafora batean dago, optimistak izan da geldiune eta motelaldi oso importante batean aurrean gaude, baina gai honetan dugun bentaja da rotondatik irtetzeko nolai seinalizazioak markatuak ditugula, ez? Beraz, oso importantea da ulertzea, behar dugula ja behin goiz rotonda horretatik erten eta behar ditugula hartu beharreko erabakiak hartu euskarari eta jauzi horretan behar den aterbe juridiko hori emateko. Eta behar dugu lehen maila horretan esan bezala oldarraldiari frente hori egin eta babes juridiko nahiko eduki. Behar ditugu beste hizkuntza politika batzuk definitu, ausartagoak izango direnak eta horiek euskalgintzarekin batera definitu beharko ditugu eta beharko dugu baita ere beste marko juridiko berritu bat, orain gertatu zaiguna errepikatu ez dadin. Baina eskala instituzional guztietan determinazio berdinarekin aritzea tokatzen da momentu honetan. Migrazioa ere azken garaietan pilpilan egon den, behintzat eztabaida izan da, adierazpen ugari entzun ditugu politikaren eskutik azken asteetan. Araba, Bizkai eta Gipuzkoan migrazio hori ordenatua izan berritzatekela dio EAJak, erregularizazio masiboaz ditzatekela eman beharko diote alderdi popularretik, zer erantzungo zenieke holako hitzei? Bueno, nik uste dut erantzun beharreko lehenengo gauza dela eztabaida hauek eman behar diren rigorearekin eta seriotasunarekin. Bai, migrazioaren gaia zuk esaten zenun, atera da egun hauetan agenda politikoaren edo agenda publikoaren lehen lerrora etorri da gehiago, agenda politikoan ez dakita inbeste gondudan, baina bai agenda politikoan, eta normalean agenda publikora etortzen danean migrazioaren gaia beti egiten da, nolabait ikuspegi alarmista batetik heltzen zaio gaiari, eta gainera normalmean egiten dira, oso konplexua den gai batean egiten dira simplifikazioarik eta izugarriak. Eta horrek, uste dut, trazo oso lodiko eztabaidetara eramaten gaitula, eta trazo loditan normalean ultraeskuinak irabazten du beti, eta ultraeskuinaren mezuak irabazten du beti. Uste dut, publikoki
gai desberdinei buruz aritzen garenak kontuan hartu behar dugula publikoki esaten ditugun horiek pertsonen eta herritarren pertzepzioetan eragina handia dutela. Eta kasu honetan, adibidez, Araba eta Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrek adibidez, ikuspegiren datuen arabera uste dute hemen benetan bizi direnaren atzerritarraren bikoitza bizi direla. Pentsa ez, nola sortzen diren imaginario kolektiborik. Horregatik uste dugu gai hauek heldu behar direla sosegu handiz eta behar diren rigorearekin. Bai? Eta zentzu horretan uste dugu guk badugula marko bat adostua Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako, eta hori da migrazio itunak ematen diguna, eta hortik eraiki behar ditugula, eraiki beharreko bideak. Zeu da gai bat, begira, realitate printzipioak esaten diguna da, inoiz baino anitzagoa den Euskal Herri batean bizi garela, eta datozen urtetan ere, inoiz baino anitzagoa izango den Euskal Herri batean biziko garela. Eta horrek eragina du gure politika publikoen diseinu guztian. Guztian, bai, ze persona gehiago etorriko dira, behar batzuk izango dituzte, eta migrazioarena da errealitate bat, guretzako aukera bikain bat herri honentzat, baino kudeaketa bat eta eskuhartze publiko bat eskatzen duena arlo guztietan. Ze persona horiei eskaini behartzaie, bermatu behartzaie bizitza baldintza duinak izatea, eta eskaini behartzaie hemen bizi direnok garenok ditugun eskubide berdinak, ze guretzako eskubideak unibertsalak diran bezala, personak ere eskubide unibertsalak dira, eta eskubideak ere hala izan behar dute. Orduan, guk uste dugu hemen bizi den eta lan egiten duen orok izan behar dituela eskubide berdinak, eta horrek nolait politika publiko guztiak interpelatzen dituela. Eta gainera gugera, bizigera herri txiki batean, hizkuntz minorizatu bat duena, eta nolabait egin behar dugu baita ere alegina, etortzen diren persona guzti horiek ere, baita ere, gure herriaren realitatera gerturatzeko. Eta uste dugu zentzu horretan, euskara izan daiteke elementu kohesionatzaile oso importante bat. Beraz, hizkuntz politiken inguruan ere, gai honetan aritze importante izango litzateke. Baina funtseskoa da gai honetan behar den sosegoa saritzea, behar den rigorea saritzea, eta, errealitate honei buruz, kudeatu behar den, eta zeinaren gainean esku hartze publiko bat egon behar den, behar den soseguaz eta behar den konplexutasunaz hitz egitea. Hemen zuk aipatzen zuen regularizazio ordenatua, hori danok nahi dugu. Honera etortzen diren migranteak nahiko lukete, era seguruan, era ordenatuan etorri ahal izatea. Hori danok nahiko lukete, baina hori esaten dunak, hori hala baldin bada, egun indarrean ditugun legediak salatu behar ditugu gogor. Ze egun dagoen migrazioa deskontrolatua, regularizatua eta desordenatua baldin bada, da egun ditugun atzerritarren inguruko legediak giza eskubideen kontrakoak direlako eta nolabait murriztaileak direlako eta hauen eskubideen kontra egiten dutelako. Beraz, nik uste gai honi heldu behar diogula herri bezala, giza eskubideen perspektibatik, errealitate bat dela kontutan eukita, Euskal Herriaren etorkizuna hemen bizigeran eta lan egiten dugun ororen artean definituko dugula, eta ikuspegi horretatik kudeatu behar den errealitate bat dela. Baina sinplekeritan erori gabe. Ze sinplekeritan aritzeak eta trazolodiak ultraeskuinari baino ez dio egiten mesede. Trazori fintzearen bideo horretan eta aipatu duzun esku hartze publiko horri eutxiz, zer aldaketa beharko genituzke edo zein neurri lirateke orain nolabait premiazkoenak hori bideratzen hasteko? Nik uste dut, adibidez, eta esaten nuen, asko aipatu da migrazio ordenatu, regular eta seguruarena, hori da Nazio Batuek duten itun batetik datorren esaldi bat, nahiz eta gero hori erabiltzen dutenek ez duten itun horretan esaten dena erekin binkulatzen, egiten dira beste binkulazio batzuk, eta berriz ere, nolabait hori esaldi hori baliatzen da, simplifikazio ariketak egiteko, eta batez ere gero beste lokutura batzuk egiteko, ez? Baina, nik uste dut batetik salatu behar ditugu gaur migrazioaren inguruan dauden politikak eta itunak, hasi Europako itunetik, baina baita Frantziako estatuak eta Espainiako estatuak indarrean dituzten migrazio politik
politiken inguruan salaketa irmo bat egin behar dugu. Regularizaziorako herri ekimen legegile bat dago sartu orain dela urtebete Madrideko Kongresuan, eta uste dut hori ere importantea izango litzatekela, aukera bezala, eta gero guk hemen dugu burujabetza behar oso importante bat, ze guk hemen ezin dugu, naiz eta harrera herri izan nahi dugun, eta esan behar da, datuek ere erakusten dutela, herri honen gehiengoak giza eskubideen perspektiba hori konpartitzen duela, eta migranten etorrerarekin perspektiba edo ikuspegi positibo bat dela, eta uste hori asko zaindu beharreko kontu badela, egia esan guk hemen ez dugu eskumenik migrazio politika horiek definitu ahal izateko, eta gurea bezalako planteamendutan, giza eskubideetan oinarritutako planteamendu batetik harrera horiek antolatu eta politika publiko horiek antolatu ahal izateko. Beraz, uste dut hori ere burujabetza behar hori aldarrikatu behar dugula eta gaia honetako kompetentziak ere behar ditugula gure esku. Eta gero daude politika, egunerokoan ematen diren politika publiko horietan, jakinik lana gauzi importante badela lanbidek ere egokitu egin beharko luke realitate berri horretara, hezkuntzak, RGIaren politika guztiak, nik uste dut, errealitate berri honetara egokitzeko lan handia izango dula hizkuntza politikekin batera. Etxebizitzaren aferan ere, beste pare bat galdera, kainasieran Jaurlaritzak premiazko neurrien legea erregistratu zuen legebiltzarrean, zuek neurri hori kritikatu zenuten, lobby espekulatzaileen interesen aldere egin dela adierazi zenuen zuk. Bai, oso argi daukagu hori, guretzat aurkeztutakoa kontrarreforma bada, hitz guztiekin, eta realidadea da, Denis Itxaso sailburuak oraindik ez digula esplikatu, zergatik planteatu behar den orain, zergatik murriztu behar den orain, inoiz baino gehiago, babestutako etxebizitzen kopuru handitzea behar dugunean eta parke publiko hori handitzea behar dugunean, zergatik orain 20 urtetan indarrean egondu diren babeserako estandar horiek murriztu behar diren, ez? Esan duen bakarra da, promotoreek ez dutela nahikoa irabazten, baina ez dakiguna da zenbat irabazten duten, eta zenbat irabazi nahi duten. Zenbat irabazten dute, 18, 20, 22, zenbat irabazi nahi dute, 30, 35. Ze gertatzen da orain horiek murriztu eta hemendik urte batzutara promotore horiek oraindik gehiago irabazi nahi badute, berriz jaitsiko dira, babestutako etxebizitza horien, babestutako lursailen estandar horiek. Uste dut, legeak aldatu behar ditugula, emergentzia habitazional bat dugulako, eta emergentzia habitazional hori belaunaldi oso baten bizitza proiektuak baldintzatzen eta hipotekatzen ari delako. Ez lobby espekulatibo hauei men egiteko. Ezin duguna onartu da, promotore hauek edo lobby imobiliario hauek negozioa egiten jarraitu nahi izatea, eta uste dut hori dela muinean dagona, urte askotan hauek, segura asko bizifrako irabaziak izan dituzte, eta horiek mantendu nahi dituzte, eta horregatik egiten diote olako txantaia Jaurlaritzari, baina ezin duguna permititu da, inoiz baino gehiago etxebizitza politika publikoak behar ditugunean, interes hauek edo lobby hauek etxebizitza politikak baldintzatzea, ez? Eta uste dugu hori, hortan oso irmoak izan behar dugula, ze hemen finean, nolabait etxebizitzaren eskubideak gauzatzeko eta egikaritzeko eskubide horren aurrean, Jaurlaritza aurretik jartzen ari da, nolabait etxebizitzanekin negozio egiten jarraitzea, ez? Eta guretzako hori onartezina da. Aipatu duzun etxebizitzaren eskubide hori lortzen saiatzearen bidean, gizartearen kide askorentzat erronka eta esan duzun bezala bizitoki larrialdia da. Zeintzuk lirateke hartu beharreko neurriak? Hori etxebizitza publikoak areagotzea, prezioen kontrola, nondik? Uste dut, azken denbora luze honetan argi geratu dela, Denis Itxaso sailburuak buru Jaurlaritza planteatzen nahi zaigun horren aurrean, kontrarreforma horren aurrean, badagola
momentu honetan alternatiba bat. Eta alternatiba hori nondik pasatzen da? Alternatiba hori pasatzen da etxebizitza politika publikoak, benetan publikoak diren politikak egitetik, ez? Eta horrek eskatzen du merkatuan esku hartzea, era argian, horrek eskatzen du lurraren reserba estrategiko bat egitea, eta horrek garaian ere egina egon behar zen, PTS bat egitea, lurraldearen antolamendurako zera hori, instrumento hori eduki ahal izatea, eta eskatzen du baita ere, zorraren erabilpen estrategiko bat egitea, honi erantzun ahal izateko, eta horrek nolabait etxebizitza babestua eraiki ahal izateko funts handi bat sortzearena, ez? Eta horrekin batera, prezioak kontrolatu behar ditugu, etxebizitza hutsak mobilizatu behar dira, adibidez, kanonak eta etxebizitza hutsei kanonak eta aplikatzen, eta baita ere etxebizitza turistikoei muga bat jarri behar zaie, etxebizitza hauek etxebizitzarako eskubidea zapustu ez dezaten, ez? Hau da, uste dut, erabat transversala den arazo bat, ez? Gazte belaunaldiei eragiten die zuzenean, beren bizitza proiektuak ezin dituztelako aurrera eraman, baina zaharrago garen ontzako ere kezka handi bada gure seme-alaben bizitza proiektuak nola hipotekatzen diren ere ikusten dugulako, ez? Eta hau bada gai bat baitaren, nun ikusten den gobernu honen batuketa zero den, ez? Ze etxe bizitza politiketan ematen du, alderdi sozialistak baduela planteamendu bat aurrerakoiagoa dela, interbentzioaren aldekoagoa dela, ez? Eta, Denis Itxaso ikusi dugu, Madrideko edo estatuko etxebizitza legea ere defendatzen, eta hori aplikatu behar dela aldarrikatzen, baina era berean dugu, Eusko Alderdi Jeltzaleak gai honetan 2015-etik bozkatu etxebizitza legearen kontra bozkatu zuen EAJ horrek nola oztopatu duen horren garapena, eta nolabait negozio, etxebizitzarekin negozio egiten duten horiekin lerrokatzen den alderdi bat, eta horien batuketa zero bilakatzen den, ez? Eta hori oso larria da, ze belaunaldi oso baten aukerak hipotekatzen ari da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarren erosmen maila bermatzeari begirare, gutxieneko soldata propioaren defentsa egin dute Euskal Sindikatuek, azken garaietako aldarrikapenetako bata. EH Bilduren ustetan nolakoa behar luke izan gutxieneko soldata propio horrek, edo zein ezaugarri eduki beharko lituzke? Guretzako ere hau gai funtsesko bat izan du da, ez? Gutxieneko soldata propioa hemen erabakitze horrek aukera emango luke gure ustetan prekarietatea eta enpleguaren binomio hori hausteko. Egia esan orain, etxebizitzaz ari gina, baina gazteek duten beste arazo handienetako bada, ze soldata txikiekin aurkitzen diren, ez? Eta argi dagona da, gutxieneko soldataren mekanismoa da dela, langileen babeserako mekanismo oso potente bat, baina Madriden ezartzeak babes maila hori erabat murrizten du gurean, ez talako gure realitate sozioekonomikora egokitutako planteamendu bat, ez? Eta Madrideko gutxieneko soldata horrekin, eta errekonozituta Madriden eman den gorakada horrek izan duen garrantzia, errealitatea da, hango gutxieneko soldatarekin hemen langile bat pobre izaten jarraitzen duela, eta ez duela bere bizitza proiektua egin, ez? Beraz, guk uste dugu guk hemen eduki beharko genukela hori erabakitzeko gaitasuna, gure realitate sozioekonomikoarekin gauzatuta, eta horrek eskatzen duena da, sindikatuekin, baina baita patronalarekin akordio batera iristea, eta patronala zentzu honetan derrigortu egin behar da, eta presionatu egin behar da, akordio horretara iritsi dadin. Hemen gehiengo politikoa dago, gehiengo sindikala dago, eta ezin zaio onartu patronalari gai honetan betoa ezartzea. Guk behar dugu hemen hori, hemen definitutako gutxieneko soldata bat, gure realitatera egokitutakoa eta babesa eskainiko diena langilei, eta era berean patronala xerrarazten duen bitartean, jaurlaritzak ere baditu bere esku beste herramienta batzuk gutxieneko soldata hori aplikatzeko, eta da, bere esku dauden programa horietan, adibidez, enpresak diruz laguntzeko, edo enplegu programetan, ezarri dezake baita ere gure realitatera egokitutako soldata hori, eta horrek ere, merkatuari, enpresei eta nolabait orokorrean gizarteari beste mezu bat helarazioko lioke. Zentzu berean doa ere pentsiodunen mugimenduak egiten duen aldarrikapena, beraien gutxieneko pentsioari dagokionez.
Pasaden astean okerrez banago elkartu zineten pentsiodunen mugimenduarekin, nola baloratuko zenuke bilera hura, zer buruz hitz egin zenuten? Bai, pasadan ostiralean egon ginen beraiekin, eta egia esan, nik lenguan ere esan nuen, iruditzen zait, izugarrizko ariketa egin dutela, ez da berria, pensionisten mugimenduak azken urte luze hauetan erakutsi duen gaitasuna, mobilizazio gaitasuna, eta batez ere bere mezuak nolabait gizartean penetrazio bat izan dezaten eduki duten gaitasuna izugarria izan da, baina herri ekimen legegile bat aurrera eramatea oso komplikatua da, oso baldintza zorrotzak bete behar dira, eta esan behar da 155.000 sinaduratik gora bildu dituztela 10.000 behar dira tramitea pasatzeko, eta 155.000 sinadura dira. Eta 155.000 sinadura horiek ze eskatzen diote legebiltzarrari, ze tramite guztia pasatuta orain, legebiltzarrak erabaki behar du, tramitera onartzen den herri ekimen legegile hori, edo ez, eztabaidatuko dugun horri buruz edo ez. Guretzako eskakizuna da, ea legebiltzarrak, eskatzen zaiona, 155.000 sinadura horiek eskatzen diotena da, eztabaidatu dezala legebiltzarrak, gutxieneko pensio horiek, duinak diren pensio horiek ezartzeko ze mekanismo publiko behar ditugun. Iruditzen zait dela ariketa demokrazia zuzeneko ariketa oso potente bat, eta uste dut 155.000 sinadurek egiten duten eskakizunak behar duela izan legebiltzarraren errespetua eta rekonozimendua. Badira talde parlamentarioak horiek baino sinadura gutxiago dituztenak. Beraz, uste dut begirune handiz eta errespetu handiz erantzun behar diogula demokrazia zuzeneko ariketa honi. Asko hitz egiten da azken aldian demokrazia indartzeaz, nolabait herritarren desafekzioa hori desafekzio horrekin amaitzeaz, aurrelako ariketa demokratiko bat egiten denean, uste dut oso importantea dela tamainan erantzutea. Eta bestetik iruditzen zait oso eztabaida pertinentea dela planteatzen digutena, ez? Ze hemen badago herritar asko, oso pensio txikiekin bizi direnak, erabateko prekarietatean bizi direnak, eta gainera hoien gehiengoak emakumezkoak dira. Beraz, bizitza duinak bermatzeko ariketa hori edo eztabaida hori ematea pensioen arloan ere, iruditzen zait oso ariketa interesgarria eta pertinentea dela. Eta guk horregatik helarazi genien pasadan ostegunean, hoi ostiralean gure taldeak baiezko emango diola tramitazio horri. Amaitzeko, etorkizunari begira jarri hori ditugu gonbidatuak, eta kasu honetan ere berdina proposatuko dizugu, behintzat labur. 2023ko hauteskunde sortarekin martxan jarri zen ziklo politikoa erdibidean dago, nolakoa ikusten duzu izango dela bigarren txanpa hau, eta ziklo politiko berria hasten denean, nola irudikatzen duzu Bildu? Nik espero detena da bigarren zati honetan, batez ere jaurlaritzak eta jaurlaritza sostengatzen duten taldeak ulertzea politika egiteko modu batek goia jodula. Eta eskuartean ditugun erronkain tamainai erreparatzen baldin badiogu, ulertu behar du jaurlaritzak eta jaurlaritza sostengatzen duten taldeak, hemen badagoela oposizio arduratsu bat, proposamenak egiten ari dela, eta eskuartean ditugun arazoek eskatzen dutela elkarlana. Beraz, egiten diren proposamen guztiak mehatxu bezala aztertu baino edo ikusi baino edo kuestionamendu bat bezala ikusi baino, espero detena da ikustea, herri honek aurrera begira behar ditun dinamika horiek sortu ahal izateko, aukera bezala ulertzea hor zertzen diren, egiten diren proposamenak. Momentuz ez da hori gertatzen ari. Eta ziklo politiko berrian, ikusten detena da Euskal Herria Bildu oso indartsu bat, uste detelako oso ondo irakurtzen ari garela momentu politikoa, herri hau errotonda handi batean dago, baina Euskal Herria Bildu gai izaten ari da errotonda horretatik ateratzeko seinalizazioak jartzen, bai etxe bizitzan, bai feminismoari dagokionean, bai hizkuntza politikan, bai osasunari dagokionean, hainbat gaiei dagokionean, ez? Eta uste dut badaudela aukera franko herri hau errotondatik atera alizateko, ezkerretik atera alizateko, eta horren lidergoan ikusten dute Euskal Herria Bildu. Hortxe dugu zuk egindako irudikapena, gaurkoan hemen txutzuko dugu elkarrizketa, Nerea Kortajarena, mila esker Amaikara etortzeagatik. Zuei mila esker.